Agara Agirre usurbildarrak aspaldi hasi zuen bere ibilbidea bitxigintzan, eta gaur egun Nafarroa beherean bunu zendu bere xokoa. Bitxigintzan duela 15 urte hasi nintzen, bitxigintza ikasketak egin nituen Donostian, eta gerora proiektu ezberdinak izan nituen. Hastapenean beste emazte batzuekin elkartu eta kolektibo bat izan genuen, eta bitxiak saltzen aritu izan nintzen merkatuetan. Duela 5 urte hasi nintzen ni bakarrik lanean, nire bitxiak egiten, eta pandemia heldu zenean nire tailerra itxi behar izan nuen. Eta konturatu nintzen merkatuak ez zuela ematen irabazteko nire soldata ateratzeko adina. Eta hori dela eta hasi nintzen erritualak deitzen diodan proiektu batekin. Proiektu honen helburua horixe da, historia kontatzea, jaso ditugun edo sentitzen ditugun historien transmisioa egitea hitzetatik objektu batera. Zeren sentitzen dut gaur egun dugun gizartean erritualak falta zaizkigula eta berrasmatu behar ditugula. Eta proiektu honen helburua horixe bera da, erritualak, historioak jasotzen ditut nik, eta historia horiek bitxietan isladatzen ditut. Horretarako gure arbasuen edo erabiltzen ez ditugun bitxiak urtu eta berriak egitea proposatzen du. Jendeak usu baditugu amatxik edo gure amak oparitutako bitxiak, usu kajoietan ditugunak, tirantetan ditugunak eta erabiltzen ez ditugunak, baina balio sentimental eta emozional handia dutenak. Eta nire lana izaten da bezeroekin geratu, bitxi horiek ikusi eta berriz ere bizi berri bat eman, berriz ere janzteko. Hastepenean bezeroekin geratzen naiz, pixka bat hitz egiten dugu, bitxi horrekin zer kontatu nahi duten ikusten dugu. Ze simbolo edo ze adierazi nahi duten berriz urtu eta aterako den bitxi horrekin. Eta orduan diseinu fasea hasten da, eta irudiekin eta elkarrizketekin diseinu fase hori egiten dut. Diseinua finkaturi dugularik ikusten dut nik daukadan materiala, eta ikusten dut material hori zilarra den, ze kalitatezko zilarra den, edo urrea baldin bada, zenbat kilatetako urrea den. Eta ondoren etortzen naiz fundiziora. Eta hemen arragua txiki bat badut eta lingotera bat. Orduan egiten dudana da sua eman, urtu eta hortik ateratzen da lingote bat. Horrelako zerbait ateratzen da. Lingote txiki bat eta gero horrekin berriz tailerreko beste zati batera itzultzen naiz lantzen hasteko. Limatu, soldatu eta bitxiaren eraikitzea. Hau izango litzateke adibide bat, orduan hauek dira pertsona batek gaur egun erabiltzen ez dituen bitxiak, eta berak hautatu duen historia edo simbologia erabiliz horrelako bitxi bat osatu dugu, bi eraztuen gero elkartu eta batzen direnak. Baina ez da ezinbestekoa norberak bere materiala eramatea. Aski da. Isladatu nahi duzun, bitxietan isladatu nahi duzun historio bat, eta nik kasu horretan zilarra sartzen dut, eta zilarra urrea dena delakoa, eta elkarrekin diseinatuz. Zuek ideia eta bihotza, eta nik eskua jartzen ditut. Eta bere eskuak webgune, sare sozial edo telefonoan aurkituko ditugu gure errituala osatzeko prest.